Aspalditik ezagunak diren izenak eta aurpegiak agertu dira Durangoko azokan, baita lehenengo edo bigarren aldiz argitaratu dutenak ere, euren lanak aurkezten eta besten disko eta liburuak erosten ere bai. Baina zenolako gauzak erosten dituzte eurek hemen daudenean lanak aurkezten? Gu idazle batekin geratu gara, erosketa horiek berarekin egiteko, goazen ikusten. Goiz-goizetik Jon Arretxe idatzi duen novela izenpetzen izan da Durangon, dedikatoria eta guzti, baina denbora topatu du bere erosketak egiteko. Mendigoizalea da eta noski naturaren munduak erakarrita sentitzen da. Nik aparnaz mapa baten aurrean ordua pasatzeko, liburua baliz bezala hartu eta irakurri goiti bera, mendi hau zeinekin lotzen dan, zer herritik igoten dan. Eta Karmele Jaiorekin gauza bera gertatu da, emakumea hartu du inspirazio iturri Durangon aurkeztu duen novela idazteko, eta erosgaien artean beste emakume baten novela. Aragia. Gogo handiakin etorri naiz liburu hau erosteko, da Aider Rodriguezen Aragia liburua. Askok, Ken Zazpi musika taldeak bezala, lan berria aurkeztu du Durangon, baina haiek, zeren bila joan dira azokara? Gauza gehiago erosiko nituzke ez, baina, erosi dute Bihotz Bakartien klubak atera duen Katamalo proiektua, itxura polita daukat, eta entzutuko ga daukat, baita ere Berri Txarraken DVD-a, zuzenekotakoa, eta nik uste dute badela Euskal Herrian rock talde garrantzitsuena, eta asko gustatzen zait, eta daukat gogo hau ere ikusteko, eta gero nola ez Mikel Aguaren lekeitioak ez. Gustu eta behar guztietako aukerak dira Durangon, baina egunak eta orduak pixkanaka agortzen ari dira.